Konposatu hirutarrekin jarraitzeko oxoazidoak azalduko ditugu. Azalpen hau luzea danez eta pizkat korapilatsua danez, zatika egingo dugu. Sarrera moduan esan dezakegu oxoazidoak badirela anhidridoa gehi ur molekula bat, bi edo hiru. Ur molekula bat batzen badugu, azidoa meta. Azidoa izendatzerakoan meta aurrizkia jarriko dugu, pirorekin. Bi ur molekula batzen dira, anhidridoari eta orto izendatzerakoan hiru ur molekula batu dizkiogula esan dezake. Anhidridoa gehiura. Azpiindize asko agertuko dira hor, hiru azpiindize batzutan simplifikatu daitezke, beste batzutan ez simplifikagarria baldin bada simplifikatu behar da, eta ezin bada simplifikatu, usten dugu dagoen moduan. Hurrengo azalpenetan ikusiko dugu. Bi familia egingo ditugu oxoazidoen artean. Familia batean meta aurrizkia ez dugu esango eta bestean orto aurrizkia ez dugu esango. Ikusten duzuen esan bakarrik elementu dauz, hortaz ikasten baduzue lau elementu hauekin orto esaten ez dela, besteekin meta ez da izango. Buruan euki hau. Lau hauek ikasi, lau hauekin orto ez da esaten, hortaz besteekin meta ez da esango. Oxoazidoak, anhidridoa gehiura, meta, piro, orto, ur molekula bat, bi ur molekula, hiru ur molekula, eta bi familia. Hasiko gara, lehenengo familia honekin, anhidridotik azidoa nola ateratzen den azaltzen.